Gau hartan luzaro idatzi nuen, gauza asko baineukan azaltzeko. Eta etzen nire bizitzaz. Han! Zer da hura? Aita! Hitz egiten du! Txotxongilo arrun bat da. Ez naiz! Ez zuretara gizkoa naiz! Batzuetan jendea ezagutzen ez duenaren beldur izaten da. Ez dut ulertu. Aurkitu dugu gure izarra. Txalotu egingo zaituzte eta zure izena oiukatu Pinotxo! Orduan gauzatxo bat eman beharko dizut. Eskolako liburua, behin oso mutiko berezi batena izan zen. Galdu zenuen mutikoarena? Aita! Amaitu da erokrio. Nora zoaz? Eta maite dudala. Esan aitari enaizela beretzat zama izango. Kaixo! Zurezko mutikoa, zuk betiko bizia daukasun arren. Zuk maite dituzunek ez daukate. Ez dakizu zenbat denbora egongo zaren norbaitekin ura joan arte. Mutikoak maite zaitu. Zu zaren modukoa maite zaitu. Agian lagundu izango didazu. Onbidera gidatzen. Gelditu! Ez egin min gehiago! Orain ez daukazu adirik, baina neu kontrolatzen zaitut. Mesedez, itzulirazu. Aita! Pinotxo! Bizia opari zoragarria da.